Act of God berez da inglesez egindako esaldi bat, erabiltzen dena inglesez egindako kontratuetan, guretzat fuerza mayor delakoa edo adierazteko, ez? Itzak falta zaizkigu. Itzak falta zaizkigu. Eske, agian... Bueno. Hori ere ez da. Behar bada. Dena den. Ikusi beharko litzateke. Ea. Tatira. Biharko egunean. Igual. Eske, agian... Bueno. Hori ere ez da. Behar bada. Dena den ikusi beharko litzateke. Ea. Tatira. Biharko egunean. Igual, Eske, agian... Bueno, hori ere ez da. Behar bada. Dena den ikusi beharko litzateke. Ea. Tatira. Biharko egunean. Igual, Eske, agian... Bueno, hori ere ez da. Behar bada. Dena den ikusi beharko litzateke. Ea. Tatira. Biharko egunean. Igual, Eske, agian... Bueno, hori ere ez da. Behar bada. Dena den ikusi beharko litzateke. Ea. Tatira. Biharko egunean. Igual, Eske, agian... Bueno, hori ere ez da. Behar bada. Dena den ikusi beharko litzateke. Ea. Tatira. Biharko egunean. Igual, Asier Zabaleta buru duen ertza taldea ez dago geldi. Zapatuan egiako gaztestenan Act of God ikuskizuna aurkeztu zuten. Dantza hirian jaialdian ere, asteburuan Asier Zabaletak eta errusiar dantzari batek Transparent lana aurkeztu dute. Gu Act of God ikuskizuna zuei ezagutarazteko asmoz gatoz. Entxego edan izan ginen joan den astean, estrainuaren aurretik, eta ikuskizuneko nondik norakoak jaso genituen Asier Zabaletaren eskutik. Dantza garaikideko lan honen oinarria erlijioa da. Erlijioa eta beronek gaur egungo jendartean sortzen dituen kontraesanak. Asier Zabaletaren eta Act of God ikuskizuneko dantzarien zalantzak dira azken batean ikuskizunaren funtsa. Arkaitz Kanok ideioi, zalantzoi, hitzak ipini dizkie, eta Ander Lipusek dantza eta hitzak elkarrera ginean ipini ditu eta eszenaratzean lagundu die aktore edo dantzariei. Erlijioaren gaia daukagu ardatz nagusi bezala, eta horren inguruan gure burutazioak, hausnarpenak eta batez ere zalantzak azaltzen ditugu, ez? Ideia sortu zitzaidan lehengo urtean, Brasilen egola Saramagoren Kain liburua irakurri nun, eta izugarri gustatzeaz gain iruditu zitzaidan oso politxa nola berak egiten duen gai delikatua den horren inguruan ironiaz eta humorez nola egiten duen hausnarketa nahiko serio bat, ez, horren inguruan. Iruditu zitzaidan aplikagarria zela arte eszenikoetara, antzoki batean edo dantza garaikide obra batean egin zitekeen zerbait. Eta pixkat nahi izan dut espiritu hori jaso, ironiaz eta humorez gai hau tratatu, eta batez ere hausnarketara gonbite bat bezala, ez? Ez da liburuaren bersio bat, ez da liburuan oinarritutako obra bat, baina bai pixkat liburu hortan azaltzen den espiritu hori berreskuratu nahi izan dugu. Emanaldiaren ideia hitzez emana da, baina dantzak erabat lagundu, osatu eta islatzen du hitzez diotena, ikuskizunak helarazi gura duena. Ideia gehienak hitzez esanak dira. Dantza soporte bat bezala edo beste lenguaia indartzeko lenguaia bat bezala erabiltzen da. Gainera prozesua nahiko aurreko obretan ez bezala oraingoan dantzarekin hasi ginen. Eta pixka bat material ateratzen oso ondo jakin gabe nola eta zertarako erabilia izango zen material hori, ez? Pixkat, bai, igual, elizetan ikusi ditzakegun irudien espresioak inspiratuta, edo beste batzuk, beste ideia batzutatik abiatuta, baina
mugimendu ateratzen, eukitzeko gero zer erabili eta base bat bezala, ez? Eta gero tekstua beste alde batetik etorri zen. Testua lehenengo gure lau interpreten hausnarketak eta gure burutazioak edo gure zalantzak bildu eta hoiekin bilduma bat eginda gero, Arkaitzkanok pixkat forma eman zion eta berak proposatutako besteen bat gauza ere sartu ziren eta gidoi antzeko bat egin zuen, ez? Zure itxuraren arabera sortutako gizakiak bagara, zergatik gara gezurti eta enbidia jotako jendea? Olakoa zira, zu ere? Kontrolpean gauzkazu, ala ies egin dizugu eskuetatik. Zergatik eskatu behar dizugu argamena jaiotzen garen unetik? Zer pekatu egin dugu ba? Jaiotzea bera? Buda, jabe, ala, denak ezpalbereko bazarite zendako hain modu desberdinetan azaltzen zizten. Arkaitz ezagutzen nuen, gustoko nituelako bere liburuak, bere lanak, ez? Eta kasualitatez, orain dela urte pare bat, Berlinen topo egin genuen, euskal koreografoen inguruan egindako jaialdi batean, eta hizketan jardun ginen, nola berak gure lana ere ikusia zeukan eta gustoko zuen, eta iruditu zitzaidan aukera politia zala, elkarlan bat egiteko. Eta proposatu nionean, ez zuen bi aldiz pentsatu, baietz esan zidan zuzenean, beraz alde horretik oso kolaborazio politia izan da, ez? Anderren lana, Anderlipusen lana izan da, pixkat bi horiek elkarrekin jartzea. Guk hasiera batetik sortu genuen dantza materiala edo mugimendu material horri forma eman eta testu aproposak bilatzea horrekin bat ondo etortzedin. Anderrekin gauza antzekoa, nik ez nuen bera, ezagutu nuen duela amapos bat urte asko, baina oraindik bai berak eta bainik gure ibilbidea hasten ari ginenean, ez? Eta kasualitatez, azken lanak ikusi ditut bereak, asko interesatu zaizkit eta horregatik proposatu nion. Nik uste asko ikasi dugula Anderrekin, ez da gure terrenoa, eta hori nik uste nabari dala, ez? Batez ere, igual gauzak aktore batek bapatean bota dezakena edo guk prozesu bat behar dugu, ikasi gure ahotsa asimilatu pixkat, ez? Ohitu geure burua entzutera, eta agian motelago joan behar izan dugu horregatik, baina nik uste emaitza politia dela eta guretzat behintzat oso aberasgarria. Taula gainean ikusten dituzuen horiek eskarmentudun dantzariak dira guztiak. Asier Zabaletaz gain, dantzariak dira Eneko Gil, Noemi Biana eta Lorentxa Iturralde. Musika berriz, klasiko handi bat. Johann Sebastian Bach maisu alemaniarraren musika. Eta musika horren egokitzapenean, Xabier Erkizia soinu ingeniariaren laguntza ere bai. Ezeneratzea xumea da. Argiz, hitzez eta mugimenduz osatua. Bestelakorik gabe. Saiatu naiz lan honetan ere artifizio guztiak kentzen. Aurreko lanetan eszenografia bazegoen, bideoa bazegoen, lagungarri gixan, ofean ahotsa asko erabiltzen ziren, eta pixkan nahi nuen biluztu lana, ez? Eta benetan gu geu egotea eskenan eta gu geuk esatea, dantzatzea esan behar edo dantzatu behar ziren guztiak.